Gai berri bati ekingo diogu, gorputz geometrikoak, eta konkretuki bideotxo honetan prismak aztertuko ditugu. Zer diren, dauden prisma mota ezberdinak, beren ezaugarriak, eta batez ere ikasiko dugu prismen azalerak eta volumenak kalkulatzen. Goazen apurka-apurka. Prismak. Oinarri deritzegun bi poligono berdin eta paralelok, eta aldeko aurpegi deritzegun hainbat paralelogramok mugatutako poliedroa da. Hemen ikusten dugun hauxe adibidez prisma bat litzateke, Ikusten dugun moduan, bi oinarri ditu, berdinak eta paraleloak, kasu honetan pentagonoak dira, 5 aldeko poligonoak, aldeetako aurpegiak ere inguratzen duten hauek lirateke, hauxe denak, eta oinarriak eta aldeetako aurpegiak mugatzen duten, ingurune hau prisma bat litzateke. Prismek ere badaukate beren altuera. Hau da, bi oinarrien arteko distantzia vertikalean. Kasu honetan prisma hau zuzena da. Zergaitik da prisma zuzen bat? Bere aldeetako aurpegiak lauki zuzenak direlako. Baina, badaude beste prisma batzuk, ez direnak aldeetako aurpegiak ez direnak lauki zuzenak, adibidez ondoko hauze. Beste paralelogramo bat da. Nolabait dauka, hola itxura bat erdi etzana egongo balitz bezala, prisma hauei, lauki zuzenak ez direnean aldeetako aurpegiak, deituko diegu prisma zeiarrak, Ondo da. Eta beste gauzatxo bat, oinarriak poligono erregularrak direnean, prisma erregularra dela esaten da. Adibidez, prisma laranja, oinarria poligono erregular bat da, beraz, prisma ere prisma erregularra litzateke. Prismak bere oinarrietako poligonoen arabera sailkatzen dira. Hau da, oinarria kasu honetan lehenengo honetan triangelu bat denez, prisma hau triangeluarra da. Hurrengoa lauki bat denez, prisma hau prisma lauangeluarra da. Hurrengo hau pentagono bat denez, prisma pentagonala. Eta azkenengoa hexagono bat denez, prisma hexagonala. Azkenengo hau gainera oinarria ikusten dugun moduan ez da hexagono erregular bat, baizik eta irregularra. Beraz, prisma irregularra litzateke. Hau ez da prisma erregular bat. Oinarria ez delako erregularra. Prisma konkretu batzuk ikusiko ditugu. Ortoedroa. Ortoedroa da oinarria lauki zuzena duen prisma. Hau da, kasu honetan prisma honek oinarria ikusten dugun moduan lauki zuzen bat da. Horrexegatik ortoedro deritzugu prisma konkretu hauei. Badaukagu beste prisma batzuk kubo deritzegunak, eta kasu honetan aldeetako aurpegiak eta oinarriak denak berdinak direnean kubo bat dela esaten dugu. Orduan, ikusiko dugu ere prisma baten garapen laua zer den, Demagun prisma hau daukagula, prisma zabaltzea da prismaren garapen laua egite. Hau da, hemengo prisma hau hexagono bat dena, hexagonala dena barkatu, zabaltzen badugu goitipera eta gero oinarriak zabaltzen baditugu, eta gero aldetako aurpegiak zabalduz, honelako figura bat geratzen zaigu, ez? Goian eta behan hauek lirateke oinarriak, eta hexagonola denez, zenbat aldeetako aurpegi daude, 6 ere, Bat, 2, 3, 4, 5, 6. Ikusten duzu ez, pizkatxo bat nola zabaldu daitekeen prisma. Goazen orduan orain ikustera nola kalkulatzen den prisma baten volumena. Prisma baten volumena beti izango da AO, eta AO da oinarriaren azalera, bider prismaren altuera. Orduan, demagun prisma triangeluarra daukagula, Oinarri bakoitzaren arabera, figura horren azalera kalkulatzen jakin barko dugu, kasu honetan triangelu baten azalera. Eta neurriak ematen dizkigut ere, oinarriaren hiru aldeen neurriak eta prismaren altuera bebai. Orduan, volumena kalkulatzeko behar dugu lehenengo kalkulatu oinarriaren azalera. Kasu honetan, oinarria triangelu bat da. Beraz, triangelu baten azalera kalkulatzen jakin behar dugu. Eta hori nik uste badakigula. Triangelu baten azalera badakigu dela, oinarria, kasu honetan 3, bider altura dara 4, zati 2. Orduan, oinarriaren azalera izango da, oinarria, esan dugun bezala, bider altura kontuz, altuera da, nire triangeluaren altuera, zati 2.
ez prismarena, Orduan, esan dugun bezala, oinarria 3, bider altura 4, zati bi, beraz, 3 bider 4 12, zati bi, 6 zentimetro karratu litzateke oinarriaren azalera. Ben, oinarriaren azalera edukita eta altura ere dakigunez, kalkulatu dezakegu volumena, oinarriaren azalera, bider altura, hau da, oinarriaren azalera 6, kasu honetan altuera ere ematen digute 6, 6 bider 6, 36 zentimetro kubiko, ze volumena da, bai? 36 zentimetro kubiko lituzke prisma triangeluar honek. Bale, eta prisma baten azalera nola kalkulatzen da? Prisma baten azalera kalkulatzeko hauxe jakin behar duzue. Bi bider oinarriaren azalera gehi aldeko aurpegien azalera dela. Aldeko aurpegi guztien azalera. Orduan, lehengo prisma edukita, lehenik eta behin ikusi behar dugu prismaren garapena, bai, ulertu behar dugu. Orduan, prisma hori garatuta hauze litzateke, hau da, hemen ikusten dugun 3 zentimetrotako aurpegia hauze litzateke, bai, eta goian zabalduta goiko oinarria, bai, beraz, hau 4 zentimetrotako aldea iruki honetan, eta beste hau bostekoa, behan, beste oinarria berdina, bai, eta orain, 3 zentimetrotako aurpegi honen eskerreko aurpegien dago 4 zentimetrokoa, eta 3 zentimetroko honen horratzean ikusten ez den aurpegia litzateke 5 zentimetrokoa, bai, eta badaukagu ere, altura, gure irudian hauze litzatekena, bai. Behin, hau ulertuta, guazen ikustera azalera guzti honek neurtzen duena, bai. Orduan, esaten digute, azalera dela, bi aldiz, oinarriaren azalera, beraz, laukitxo urdinen azalera, gehi gero aldeetako aurpegi hauen azalera. Orduan, oinarriaren azalera lehen kalkulatu dugu, bai, iruki horren azalera kalkulatzea litzateke. Lehen kalkulatu dugu moduan, iruki bat denez, kasu honetan, beste poligono bat izango balitz, beste poligono baten azalera kalkulatzeko formula jakin barko genuke, baina irukia denez, lehen bezala, oinarriaren altura zati bi, 6 zentimetro karratu. Bai, hau litzateke oinarriaren altura. Baina horien behar dugu ere, aldeetako aurpegien azalera, hau da, 3 lauki berde hauen azalera, bai? Eta nola kalkulatzen dugu hori? Egin dezakegu, lauki baten azalera bakigu dela, oinarria bider altura, bakoitzaren altura badaukagu guztientzako berdina da, bakoitzaren oinarria bider altura, gehi honena, baina errezago da, berde tono guztien, hauen guztien azalera kalkulatzea. Eta konturatzen bazarete, oinarria da, 4, gehi 3, gehi 5, eta altuera 6, bai? Eta 4 gehi 3 gehi 5, kasualitatez, da gure oinarriaren perimetroa, bai? 3 gehi 4 gehi 5, hemen daukagun berdina, orduan. Zati berdearen, hau da, aldetako aurpegien azalera kalkulatzeko, egin beharko dugu, 4 gehi 3 gehi 5, hau da, nire oinarri den irukiaren perimetroa, bider altura ez, bai, hauze guztia, bider altuera. 4 gehi 3 gehi 5, bider 6. Batuketa egiten badugu, 4 gehi 3 zazpi gehi 5, 12, bider 6, 72 zentimetro karratu. Eta behin ja, bi azalera hauek edukita, kalkulatu dezakegu prismaren azalera totala. Eta da, bi aldiz, bi bider, oinarriaren azalera, gehi aldeetako aurpegien azalera. Hau da, bi bider 6, gehi 72. Eta honek ematen digu, 84 zentimetro karratu. Bueno, hauze gure lehenengo gorputz geometrikoa, prismak.